está el problema de los presos. Sabemos que hay muchos presos políticos y sabemos también que esta declaración de ETA abre la puerta a los estados, a la sociedad y a los partidos políticos y también al gobierno vasco. Esto les da una ocasión para trabajar juntos, para buscar soluciones. Orain presoak dinamikaren oinarria Ipar Euskal Herrian armagabetze prozesuan oinarritua da. Dena gogoratuko gira, apirilaren 8an 2017an burutzen dela armagabetzea Baionan, eta prozesu guzi horretan, jendarte zibilaren parte hartzea osoa izan zen, baina konpromiso aldetik ere, prozesu horretan engaiatu ginen guztiak, engaiatu ginen argi izan da armagabetzea etzela bakea, eta armagabetzearen ondotik, edo armagabetza palanka izan behar zela ondorio guziei aterabidea atxemaiteko. Armagabetze horren biharamunean frantses estatuari doakiola orain adieraztea, bere borondatea eta eskuzabaltasuna bake prozesu honekiko. Eta hola sortzen da ideia orain presoak dinamikarenaz, eta orain presoak hori zer da, konponbide globalaren bidean salbuespenezko neurriekin bukatzea eta deliberatzen dugu abenduaren 9an Pariseri adieraztea hemen badela borondate zabala eta ainitza gai horretan aintzinatzeko eta batez ere berari doakiola orain hortan txartzeko. Orain, gibeltasun pixka batekin ariketa lortu da. Elkarrizketa espazio hori beti hor delakotz, elkarrizketa espazio horrek eman duelakotz, lehen hurbilketak martxan jarri dira. Bidea bada egiteko eta bide hortan segitzen dugu eta segituko dugu. Eta egia da gaur pozik gira ere ikustea, dinamika horrek hartzen duela ere orain Hego Euskal Herrian, perspektiba berdinetik ari garela, manifestaldi horrek, urriaren 20ko manifestaldi horrek behar du adierazi Hego Euskal Herrian ere dagoen aniztasuna eta gai horren inguruan dauden adostasunak, gu sinetxeak gira olako afirmazioak dutela ekartzen aldaketa eragileen baitan eta aldaketa estatuen baitan. I'm unaware of any other peace process where it was driven from the bottom up, where the people drove this process. When the governments let them down, when the governments refused to participate, the people said, we are still wanting peace. We will drive this peace process. Jakin behar da dinamika hori eta esparru hori beti landu eta ulertu dela herri dinamika ikuspegitik, indar metaketa ikuspegitik eta guretzat orain presoak kanpaina hori ezin zela soilik murriztu ministeritzan ginuen espazioari, baina ornitu eta bultzatu behar zela Euskal Herrian emandako dinamikaren baitan, Europan Bruselasera joz, Frantzian eragileen gana joz, iristeko bederatzira olako inflexio puntu batetara nun denen artean eta jendarte zibil horren implikaziotik aldaketa bat emaiten den.
maiatzaren 3 etak betirako desagertu bertzuela jakin genuen momentutik garai historiko izugarri garrantzitsu baten sartu gara. Ukaezina da aprobetxatu behar dugula une hau gainera herritarren gizarte zibilaren unea dela, eta gure esku dagola neurriak jartzea, gure indarrak egitea sufrimendu mota guztiekin behin betiko amaitzeko. Egia da, etaren disoluzioarekin sufrimendu handi bat desagertzen dela, baina ez da guztia desagertu. Eta hemen ez dugu pakerik lortuko, ez dugu benetako bizikidetza paketsurik lortuko sufrimendu guztiarekin amaitzen ez dugun bitartean. Eta hortaz ezin az dezakegu gaur egun gure euskal presoek pairatzen duten salbuespeneko legedi honek beren eskubideak, giza eskubideak erabaturratzen ditula. Eta horrekin oraintxe bertan amaitzea eskatu behar dugu. Eta hortik dator gaur aurkeztu dugun gure dinamika berri hau. Orain presoak, orain gizarte zibilaren garaia da, presoen sufrimenduarekin amaitu behar dugu, beraien giza eskubideak errespeta daitezen eskatu behar dugu eta salbuespeneko legedia erabat ezabatzea lortu behar dugu. Eta iparraldetik etorri zaigun eredu zoragarri horri jarraiki, eredu gisa hartuz, hemen ere gizarte zibilak izan nahi dugu protagonistak eta horretara goaz. Horretan sinisten dugu eta momentu honetan eskubide guztiak defendatzeko unea da. Bizikidetza paketsu bat eraikitzea ez da epel laburrera egingo dugun zerbait. Urrats asko eman behar ditugu aurretik eta horietako garrantzitsu bat izango da alde batetik presoen eskubideen defentsa hau erabat egitea eta bestetik iraganaz hitz egitea. Iraganak izugarrizko pisua dauka herri honetan, neurri baten iraganak kateatzen gaitu, blokeatzen gaitu aurrera pausuak emateko bizikidetza honetan, eta beraz, iraganaz hitz egin behar dugu. Eta hori egiteko gai izango gara orain, behar bada orain artez dira baldintzak eman, baina orain bai. Eta hori egiteko momentua ere bada. Eta ziur nago horretan urratsak eman ezkero gure bizikidetza paketsu hori lortuko dugula. Txoria nuen maite, eta ni Piloak askatzeko unea da. Orain. Urteetan sortutako jendarte arrakalak. Elkarrekin sendatzeko unea. Batu ezin izan garenok. Batzeko unea da. Elkarbizitzarako unea. Orain presoen auzia. Konpontzeko unea da. Es tiempo de desatar nudos. Ahora. Tiempo de convivencia. Tiempo de sanar entre todas y todos. Las grietas abiertas. Durante años en nuestra sociedad. Tiempo de unirnos. Yo creo que es el tiempo para unirnos de quienes hasta ahora no nos habíamos encontrado. Unea da.